Duela hilabete bat baino gehiago, Iturrietako mendietan proiektatu den zentral eolikoak eragindako udal gobernuei dei egin genien proiektu horren aurka alegazioak elkarrekin egiteko. Zoritxarrez ez dugu inolako borondaterik ikusi. Esaten genuen elkarrekin indartsuagoak izango ginela, zentzugabekeria honen kontra, eta horretan berresten gara gaur egun. Gaur, Aguraingo eta Raia Maeztuko EH Bildu udaltaldeen izenean, Iturrietako proiektu eolikoaren aurkako alegazioak aurkeztu ditugu. Behin baino gehiagotan salatu dugun bezala, eskaeran adierazten da parke hori ingurumen babesgunetatik kanpo dagoela, edo paisaiak eta besteretako ingurumen balioko gunetatik kanpo. Hori erabat faltsua da. Iturrietako mendiek Europako Natura 2000 sarean sartutako kontserbazio bereziko eremua osatzen dute, eta bertan 59 espezie nagusi babesten dira. Gure ustez, ezin da proiekturik abian jarri energia berriztagarriak ezartzeko plan argirik gabe. Plan horrek helburuak eta epe argiak zehaztuko ditu, eta bazterketa eremuak zein izango diren zehaztuko du. Gainerako guztia, beraz, iruzurra izango da Eusko Legebiltzarrean erabakitakoari dagokionez. Parke eoliko horrek ingurumenean eta paisaian duen eraginak eta biodibertsitatearen galerak ez dute konpentsatzen energia berriztagarrien beharrezko ekoizpena. Proiektu horrek, gainera, eratzu sozial zabala eman du. Dagoeneko 26 dira kontra agertu diren toki entitateak, eta beste 24 gizarte eragileak. Horri, Mendiak Aske plataformak jasotako milaka alegazioak gehitu behar zaizkio. Horregatik, guztiagatik, ingurumen inpaktuko adierazpena kontrakoa izatea eta zentral eoliko hori gelditzea eskatzen dugu.